Aldiriko saioa beti izan da erabaki horra historio hori, eta urten ere, ba, arratxa izango da. Gaur erabakiko dalako Gazteleguko finalean ze hiru taldek kantatuko duten. Orduan, atzeko hau edo baten bentaja da, bestek zer egin duten badakitela, bentaja edo desbentaja, ikusiko dut. Orduan, ez zer baino lehen, komeni da, bixat, eskerrak ematea, hau berso eskola antolatu zikloa, baina ba, ezin ezkoa izango litzateke antolatzea olako ekimen bat, laguntzaile eta babeslerik gabe. Laguntzailea Legazpiko Bertsolariak Bertso Eskola, Ezkio Itxasoko Jartu Kultura Elkartea eta Zumarra Aurretxuko Gazte Asamblea da. Eta gure babesle leialak, Zumarrako Udala, Aurretxuko Udala, Euskal Herriko Bertsozale Elkartea, Aiku Erle Museoa, Igartu Beki Baserri Museoa eta Aramburu Tamileta Arategia. Gaurko honetan ez gatoz atzeko hauekin sartzera, baizik herriko espezie arraro bat azaltzera. Arraro bat azaltzera, atzeko hauekin sartzera. Ezagutzera lezuten zuek kontuak atera. Galdetik nindoala gaur goizean, galdetu duten unda azkarate. Galdetik nindoala gaur goizean, galdetu duten unda azkarate. Mendian dantzan bandan bertxo eskolan, hainbeste gauza nola egin ditzake. Eta nola egiten dezu zuk azkarate. Gauero egiten aldezu bate. Eta nola egiten dezu zuk azkarate. Gauero egiten aldezu bate. La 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 la. Berdinetan, ikusi dugu eta ez dugu broma. Berean ekoiz berdinetan, ikusi dugu eta ez dugu broma. Horain azalduzazu azkarate, non eskutatzen dezun zure klona. Horain azalduzazu azkarate, non eskutatzen dezun zure klona. Hain nola egiten dezun zuk azkarate. Gauero egiten aldezu bate. Hain nola egiten dezun zuk azkarate. Gauero egiten aldezu bate. Lai, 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 lai. Horrekoan da iraturletz aldera, kaixon ere idazen du gainera. Horrekoan da iraturletz aldera, kaixon ere idazten du gainera. Nahi badugu gu krisitik atera, nahikoa degu klonatzea. Nahi badugu krisitik atera, nahikoa degu klonatzea bera. Aita nola egiten dezuzuk azkarate. Gauralo egiten aldezu bate. Nola egiten dezuzuk azkarate. Gauralo egiten aldezu bate. La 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 la. Ekin sartu izana. Gaila galdatzeko okera ere baukatu behin digaz. Bueno, bigarren taldea, Jo Nobi Mikel taldea. A ber, berain agurra. Jadanik, aidean dago hemen dena, odain txeiritsi baitzaigu, azterketarik handiena. Zer moduz publiko, eta zueko motitapel, gaur aldiriko infernura, fuerte dator Jo Nobi Mikel.
Bertxo eskola poco me enseñó, si es por ese ojan, nunca aprendo. Baten kable gurutzatzera, ta hola martxon bertxon kantatzera. Baztertu gaur beldurra, ta gatozatzeko ematera egurra. Mendik du gauza bat kontatzeko, orain artean izan duguna sekreto. Nere lehen guzun ama inarreba, da Lujan Bioren ezagun bat entzeba. Beia jezten ezan ekatzen, denbora gehiago pasatzen du, motoa gasolina sartzen. Talaserritarren artean kalekumeena, zubeldiaren hartxarea, zertzen ere etzekiena. Tatxunek baietzin planto, ez da zer Pragako, zer bezaipe manesek gintze zitezun trufa, bai baina orain hortxata den txufa. Zun derecho, ta euskal filologira juna derecho. Ta gintzen, bide beretik zoazun, pentsau bi aldiz, hola bukau nahi aldezun. Izango dira gaur gure titere, hobek bai gera guatek poloan ere. Bilareal iaz oso gertzeunden zu, taitona jakin zazu, urretxu aspaldi da urretxu. Taitona honi atzo iruditzen zaio alare, hori jurasiko nitzan zan, orain digeunden jaio gabe. Nahiko ondo zaude lan zu, in baino lan gehiago ematen dezu. Ta hojan poeta frustratua, gara degu beraren patua. Leno nahi luke abizen, ta hojan ez da bitora ere iristen. Ta Bilbon galako dabil kebedo, ez du ospatuko Reala igo ezkero. Baldira goaz gatoz iru mutil, kontu zibili ikostu nahi grisi sanfil. Bertxo txapelketa olimpikoa, graziatik gatoz hau ekipoa. Manesman azkarra gintzinikoa, tani atxun berri atletikoa. Estadio ontan egingo deu saio epikoa. Indartxu gatoz ustu bai deu txatan lapikoa. Param pam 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 pam. Bizkaiko Forrest Gump, Quebekianoa. Bizkaiko Polistik, Iesidoa. Atxun Parrandero, Maratonianoa. Ura baino naio, Dula Ardoa. Real gladiadore veteranoa. Kalakan eta bertxoetan zein martzianoa. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Pam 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 pam.
traumuki zuen irukotean pelusilla dute ez bigotea ez dute makala ahikadean bialduko itugu txiki parkea naiz eta hiru hoiek saiatu trebe ezin dute bukatu zurito bat ere pam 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 naiz ta dirudi gizajok hemen saiatuko gera langa pasatzen urrea lortzeko hautagaitza hau kontuz hemen gatoz gaurtu piztu pau venga en batera urrea lortzeko hauta gaitzau kontuz hemen gatoz eta gaurtu piztu pau.